del año 1983. En cuanto al programa de hoy... Zer datorkizu burura edo bihotzera? Urte desente, 40 hain zuzen ere, eta hasierako kontuak, eta ilusio asko, erronka asko, ez genekien gauza askorik, beharra da uste genuen baino gutxiago genekien, baina hala ere, genekien zer egin nahi genuen, da nik uste dut 40 urteren bueltan asmatu genuela. Zer gogoratzen dituzuzuk, aurreneko informatiboak? Guk bagenekien erabat momentu berezia zela, bagenekien guk ez bagenuen egiten beste inork ez zuela egingo, gure ilusio horrekin uste genuen gu baino hoberik ere manekez. Gero, beharra telebistaz ez, baina gutxinez egunkaritan da prensan zerbait ginen, esperientzia desente geneukan, umiak ez ginen, zen garrai hartan 35 bat urte edo, zen nahi dute, espaiatzeko ordua zela. Eta gero, nik uste dut, momentu hartan, jakina, gure lankideak 30 urteko neskamotikoak ziren. Eta haiek animatzeko eta haiei zertan zen ikasteko eta erakusteko, eta nik ez dut uste inoiz ere kozinti izan ginenik amildegien sartzen ginenik. Uste genuen ura erabat kontrolatu gazela eta egin genizakela.